osea. El duro sacapunta. Hola, zuek, behitu, ez dugat beta horrekoak eta nire aita nahi dauzkat, kontxeko ondo. Ikusi, gaur bazkaldu bego hemen, la retama. Elkoa da superpolitxa. Ikusi zuek etorri galekunetara. Ez ki, da, no pesada, Da auke danetik. Hola zuek etorri San Vicente de la Barquerara. Eta ebrisa diardu, eta nire garri hotxan marrau. Ez dute garri eterkinik. Baina bueno, dana ondo. Sí, seguraldi. Aita, saluda. Bueno, zuek ja dutxa honez, eta bain, jantzi beba, eta bain miote skinker, eta gozaldu. Ikusi honek, nire nekin dako belarritxakuak. Superbolitxa dira. Ez da nekin ditzutelako, Gaurko plana da jutia potesera. Da superleku bolitxa, eta nik ez dut sekula ikusi. Orduan, pues bueno. Eguraldixak ez dakit asko laguntzen da ben, zabaldu dut lehioa, baina eniz asko fijau, la verdad. Eta nago, komu txikixan, horregaitxik, pues este plano, pues porque ezin da beste bat, ez da lortu. Desodorantia. Boa, zuek, erakutu dituet gauza bat dala, horreros bat da. Hemen gotxean edukitzen duten gauza bat ustotera bidetela, behin ere bizitzan. Jendea zuek izango da, boa, te pega mogollon, nire palo, osea, ja ez zuek, ja ez, osea. Badaz bada erua betela hori zitxun badago, bete bai, porque bakarri dutena, ez da gilarako, pero, en fin. Bueno, ready, uy, que sacar. Bagollas, potesera. Vamos a llevar la cabecera. Ah, vale, pues primero a Cabezón. A comprar el queso. Yo tengo un gato. Oh, es que se ve tan bonito, ahí está. Hola, zuek, bueno, sortereun da bi ordutan gero eta bide bat. Horrorosua, helduga, potesera. Ikusi eguna da, superpolitxa. Jantziot, hau. Basic, porque atzo nuzkan beste zapatillak eta jauzi nintzen. Ose nintzen jauzi, baina herriz da nintzen. Orduan, pues hori. Vamos a ver. Ikusi goga azkenengo pixura. Buah. Zuek behitu, Usten duzu hemendik eta ematen da zarela pelikula batean. Es que qué chulo, Vale. Etorri gabe eskaltzera, leku batera deitzen dela La Barrika, hemen daukat kartia, eta ikusi biztak,
Osa, pasada bat. Eta aukeratu bihau bazkaltzeko ensalada bat eta txuleta. Hola zuek, egunon, zemuz... Bueno, gaur igandea. Entzuten duzuen hori, da gure bizilagunan txakurra. Esau bat. Gaur goiaz kartesera, merkaura, eta ikusi bio karteseko kale bat, eta gero goiaz Durangora bazkaltzera. Bueno, helduga Durangora, eta engaretrago bat hartzen, eta ikusi. Balu! Bueno, da igual, si ya... Hola zuek, ze moduz. Bueno, bazkalduta gero etxera etorri gata, pixkat asozial. Irten bian nintzen, baina eski ez nukan gogoa, jendeak inagoteko. Eta hort maretxean geratu naiz, belarretxakoak itzen. Laster ikusiko dituzuela. Eta hortara egon naiz atalde guztia, la verdad es que maravillosamente ikusten Masterchef, que neukan hemen unos sentimientos encontrados eta ondio dauzkat. Con esto, no sé, vaya bueno. Eta sin más, ba, bueno, erakutzeko zuet pixkat zein duten, zuek bai ikusteko eta aldoztazu erosi, bai, evidentemente. A ber, alde batetik dikoguz, honek eta honek, ja, salduta darenak. Honek, que me encantan, oza, izan dira modo prueba, eta me encantan. Batzuk daren paketauta, pues lehen hau nitxulako. Honek eta honek, los mismos tonos. Quiero dauzkat, honek. Rosita, rosa bastante fosforitua, digamos. Gero, honek, que me encantan, nik hartu ditxun eretzat olakuak, baina bihotzetan. Honek diela, hemen guen nahi pantzerakoak. Eta gero moreak diela, initxuten azkenak. Diela, ai, coño, que me lío. Olako txiak. Eta, en fin, la mesa, bastante gracioso.